Balkonako gorpuz ardarak, zure begiekin horretan pasatutako momentu edarra. Musika lazainak eta horren bezala bizi hostiz jazuri edo beltz ez besteri. Zue festa! Hauek ustelak dira eta ardi galduak, esan digu albotik mutillo erraztuak, guk erantzun diogu lasaia betuak, zuek formalak eta
zeinzi, eta bai beste pertsonalki bideo batzendek, eta baitxa taldian, bai Rik, MTV, etzaiak, ume gaiztuan, horreko bat erezkaleko da. Eta hau gogoki, eskenak entzetak, zegoetu, hau aurrela egiteko, ezin besteko izan zabide. Eskerrik asko.